segun ze pasteleritan sartzen zen. Dare pastelero artesano, pastelero trabajador eta dare pastelero kimiko. Badao. Baina hoi igertzea zaporetan. Oain jutezea pasteleri batzutara pasta batzuk erostea eta eske ezin die jan. Osea, zaporek oso arraruak dira. Osea, ez dakizu ze grasa mota sartu diote. Hoi da restaurante bat bezala. Osea, batzutan patata prejitu batzuk, ez dakizu ze patata dan, ze olio prejitutan dare, nola dare etxean egiten baituzu. Ezke da berdina, da berdina. Osea, eta hoain merkatuotan badakau dana erostea, ensalada garbilak, aliñatutak, potajia, puriak, baina etxean egiten baituzu, ezberdinak.